Gazteagora proiektua orduan Eusko Ikaskuntzaren Mende Eugeneko kongresuan sortu zen. Bertan gazte batzuk bildu ziren jakinez eta Euskal Lujaldeetako gazten sare bat nahi zela sortu eta zinez ikusten zuten sare horren sortzeko behar bat edo hola. Eta hortik Gazteagora proiektuak filosofia parte hartzaile baten gandik edo hasi da. Adibidez, eztabaidak antolatuz eta gure arteko kezkak eta taularatuz. Eta hortik orduan ikusten dugu Gazteagora pixkat gazteon edo Euskal Lujaldearen gazteon topagune bat eta helburu minimo batzu finkatuta Nafarroako eta Euskadiko gazte kontseiluei proposatu genien proiektuan parte hartzea eta hauen oniritzia edo erantzun positiboa jaso dugu, ea zen kontatzen diguten. Bai, bueno, gure aldetik Euskadiko Gazteriaren Kontseiluan proposamena jaso genuenean Eusko Ikaskuntzako gazte talde horren proposamena jaso genuenean, guretzako oso aberasgarria iruditu zitzaigun alde batetik gazteen gaiak jorratzen ditugulako eta azken finean hori delako kontseiluen lana eta baita ere lurralden arteko elkarlana sustatzeko sarea sortu zelako. Sí, en nuestro caso fue bastante parecido, ¿no? Como le ocurrió al EGK. Nos pareció un proyecto especialmente interesante, siempre sabiendo, ¿no?, que el tema de los territorios en Navarra ya de por sí pues tiene sus particularidades, ¿no? No es lo mismo el norte de Navarra que la zona de la Ribera, que la zona de Pamplona y la zona media. Sin embargo, entendemos que la juventud siempre tenemos características en común y que si las trabajamos unidas, pues siempre las soluciones pueden ser mucho más productivas. Eusko Ikaskuntzako gazte bazkideak izanik ere ustut proiektu honetan gazte ahotsari eman behar diogula garrantzia eta pixkat gazten proiektu nahiak edo Gazteagorara ekarriz eta hor gizarteratzea bajeatu eta zinez gazten ahots hori garrantzia gaurko gizartean emaitea ustut dela proiektu horren helburu bat, bai. En el caso de los consejos es bastante simple. Los consejos de la juventud son espacios de gente joven que trabaja por y para esa gente joven y siempre estamos, ¿no?, en los espacios participativos que se generan y que tienen repercusión en la vida de esas personas jóvenes de nuestros territorios. Hacemos un poco de canal entre esa juventud y las personas que después toman las decisiones y tiene mucho sentido, ¿no?, que cada vez que hay un proceso de estos, sobre todo en los que podemos colaborar y aunar fuerzas, nos ocupemos de esa labor de apoyar y facilitar esos espacios, aportando recursos técnicos, humanos, nuestros contactos, que son bastantes. Entonces, ese es un poquito el papel que hemos tenido los consejos en este proyecto. Bueno, eta kontuan izan da zein den kontseilu eta Eusko Ikaskuntzako edo partner guztion papera aurrera eraman dugun proiektua, 3 foro ezberdin burutu ditugu, lurraldeka banatu direnak eta bertan gazte ezberdinak parte hartu dute eta aukera izan dute gai ezberdinen gaineko hausnarketa bat burutzeko. Hoi da, eta Gazteagoran orduan foro denbora horietan 4 ardatz landu ditugu, batez ere hezkuntzari doakionez hezkuntza formala eta informala, euskara eta politika linguistikoak, gero baita gobernantza edo gazten parte hartze nagusia edo nola eraman gobernantzaren arloan, eta gero ongi izate materiala. Eta nahi nuke azpimarratu eta solasaldi honetan behiro egango dugu, baina proiektu honetan lujaldeen arteko saretze irankor bat sortu dela eta elkarlan indartsuri zinez garrantzitsua dela. Sí, la idea era un poco buscar esos retos comunes que tenemos para también poder buscar soluciones comunes, ¿no?, basadas en la colaboración. Entonces lo que hicimos fue estructurarlo un poco, primero buscar esos retos que tenemos en cada territorio para ver en cuáles coincidimos, al final parece ser que en bastantes. Después buscamos las herramientas que considerábamos más adecuadas para solucionar esos problemas y finalmente acabamos buscando las maneras de poder colaborar para conseguir esas soluciones. Prozesu hau aurrera burutu edo aurrera eraman ostean,
emaitzak izan ditugu, eta hurrengo hilabetetan aurkezteko asmoa dugu, urtarrilean zehar aurkeztuko dugu, eta ostean jarraituko dugu emaitz horiek oinarri gisa izan da lanketa bat egiten, eta jarraituko dugu edo beste foro bat egiteko asmoa dago, ateratako emaitz horietatik hausnarketak zehazteko edo horren gainean lanketa egiteko. A mí se me sigue haciendo bastante raro, ¿no? Pensar en el futuro, porque parece que cada paso que damos tiene como una respuesta con la pandemia de que se vuelven a complicar las cosas una y otra vez y no sabemos ya muy bien por dónde se va a tirar. Sí que es cierto que al mismo tiempo esta pandemia nos está dejando nuevos retos y nuevas realidades a la juventud que se van a tener que seguir trabajando y que además la colaboración es la mejor manera de hacerlo. Sin embargo, la duda está más en el cómo, ¿no?, que en el qué va a pasar ahora. Bai, azkenan naizta COVID-19ak biltzeko gaitasun hori mugiztu digun, uste dut online bilerekin eta proiektua edo Gazte Agora bat proiektua aurrera eraman dugula, eta uste dut 2021 batean etorkizun edera duela ere baita eta errealitate berri batzu ere sortuz. Donc, comme je vous disais, malgré que la Covid-19 nous a quand même empêché de nous réunir pour faire avancer ce projet, je pense qu'en 2021, ce projet a quand même un avenir, un bel avenir, et que les jeunes vont quand même se mettre à débattre sur des nouvelles réalités. Nik egia esan da, ados nago zuek esandakoarekin, esango nuke, egia da erronka berriak ditugula pandemia dela eta, baina baita ere gustatuko litzaidake aurretik ateratako emaitzetatik hausnarketarekin jarraitzea, uste dut hor erronka oso interesgarriak jarri ditugula mahai gainean, adibidez, partaidetza feministaren hausnarketaren gainean, horren gaineko hausnarketa egin behar dela, edo horrelako erronka ezberdinak ditugula mahai gainean, eta beraz, uste dut ibilbide polita dugula aurretik, eta ez bakarrik gustatuko litzaidakela geratzea 2021ko proiektu bezala, baizik eta luzerako proiektu bat izatea.